Julen prestazitzeko. Bai. Gaurko lehen da biziko platera zer egingo duzu? Ba, egingo ditugu itxasapo eta bieira indako brotxetak Amerika saltzarekin. Hoxe izango da, ezta? Bai, eta txipiroi saltza ere egin dugu, ba, dekoratzeko, apaintzeko pizkat, bai. Vale. Osagaiak izango dizkizuet, lehen da bizi. Gambak, txampiñoiak, azenarioa, tomatea, itxasapoa, bieirak, arroza, koñaka, arraizalda, piper gorria, tipula, piper berdea eta perrexila. Osagaiak izan ditut, Julen, bai. Eta orantxen saltza martxan jarriko dugu, ezta? Bai, lehen da bizi, ba, kipula satituko dugu eta subestituko dugu oso ondo. Julian fin bat egingo dugu, Bai, botolioa. Nungoa zehazu? Bizkaitarra naiz, bai. Ugaukoa, Mirabaiez. Mirabaiez, Bai, herri txiki bat. Bai, Bilbo ondoan, Bai. Hau, subestituko dugu, oso ondo subestituta. Da gero, egingo duguna da, ganben asalak eta buruak eta... Zuritu egin behar dira? Bai. Bai, ni zurituko nahi bale, baso, bai. Eta, ba, flameatzeko gero, koñakareko. Lagunduko dizut, oso ondo. Zure zaletasuna nundi dator? Bueno, ba, nigatik ez, familia ez deko oso zukaldari ez eta, baina niri asko gustatu injata beti, zukaldean aritza eta, bueno. Ondo. Sin más. Gustokoa daukat. Gustokoa eta gustora zabiltza. Bai. Aurtengo izan da, bigarrengo maila da, baina zuretzako bigarrengo urtea o laugarrena o nola da? Ez, bi urte direz. Bi urte dira. Bai. Eta bigarrena da, bai. Bigarrena da? Egiten dituzue praktikak baita ere eskolatik kanpo? Bai, eskolatik kanpo, ba, orain martxoan hasiko gara praktikak egiten. Bai. Eta, bueno, egongo gara hor, 3 hilabete. Ez dakizu, oraindik ze jatetxe tokatuko zaizuen. Oraindik azen. Beak esate zuen jatetxea, arajun eta lan. Bai, eta lan egitea. Aztelenetik ostirala bitartean. Bai. Ondo. Bai. Eta horten, kursu aprobatu ondoren, libre, ezta? Bai, libre. Libre nahetezan, ba, bueno, merkatura, Hori. baiteke baita igual ikasten lan egin nahi du. Nahi duzu lan egin, ezta? Bai. Zaila dagoela. Sukaldari bat ondo prestatuta baldin badao... Hori da. Nik uste badaola horren eskaera, Bai. Zuen bezala lehio batikan, eskola beak nik uste ikasle hona barin batzea jarraipen bat duela, ba gero, bueno, berak jasotzen dituen eskaintzak, ba esan ikasle bakoitzai, ba no aukera daudela, merkatuan, eta bea badaki zein daun prestatuta, ze momentutan, eta ze gauzetako, ezta? Bai. Hau iaia dago, ja. Hau martxen ipini, Dago ditugu hauek. Koñakarekin. Koñakarekin bakarrik. Koñakarekin bakarrikan. Bai, flameatzeko. Vale. Hankola. Bueno, berotu inbar da. Bai. Hau. Badakizu kaso honetan, zu honekin askotan flanbeatzeko zu emateko zailtasuna ditugu, baina ondo berotu ezkeo, listo. Horia, bai. Horia, bitartian zure zaletasunak, zerbait kontatu, Hau martxan dago bitartian. Rock talde batean egiten dut, gitarra jo. Gitarra jotzen duzu? Bai. Beira. Nola izena dut taldeak? Txapa eta pintura. Txapa eta pintura? Bai. Beira. Pizkat jebi gara, bueno. Bakarri showa, ez du musika hona ez du egiten. Bueno, mejoratzen jun, Bai. Pizkanaka, bai. Hori da. Eta non jotzen duzu, gaztetxian da horrela o lokala da dakazue? Gaztetxietan, bai, gero lokaletan ere, tabernetan ere egin dugu batzuetan, eta kalean, Kalean ere bai, Bai. Bueno, hauek. Bai. Botako ditugu ja, ona. Barrura bota? Bituko ditugu. Bizkan saltxo dire bai. Guztia. Azenarioa, erabiliko zu, gero zio? Azenarioa ez dut botako.
Hola, vale. Arrozarekin egingo dut eta tomatearekin. Vale, ondo da. Bueno, hau eginda dagoenean arroza gituko diogu. Txiko dugu hor pizkat egiten, Bai, da gero gehituko diogu tomatea eta arrain salda, bai. Tomatea gehituko dugu ja. eskolan ikasitako errezetak etxean egiten dituzu? Gurasoa eta horrela? Bai, noiz behinka bai. Eginka. Bai. Asesorkia dakaen zure gurasoak, ezta? Hombre, horiek beraiek jakingo dute, ni ez dakit. Hola utziko dugu martxan, ezta? Bai, hori da. Da orain irakiten egon behar du hor, ordu erdi edo pizka bat murriztu dadin Bai, likidoa. bai. Eta gero turmisetik pasatu, bai. txinotik pasatu, Berrindu, txinotik pasatu, eta hori. eta listo. Vale, hau egiten duen bitartean, orduan brotxeta, ezta? Bai, brotxeta egingo dugu. Vale. Hartuko dugu brotxeta, nabizi. Hau da, itxasapoa, rulo batean egin dugu. Azkenian itxasapoa garbitu eta guzti, dena solomoak atera eta da gero forma hau ematen filmarekin. Ronerrean egiten dugu 75 gradutan 6 ordu, 7 ordu eta horrela geratzen da. Eta hori, brotxetan jartzeko oso eroso. Bai, forma ematen diolako berak, ezta? Bai. Hori da. Zui momentu batean esplikatu berak erraiztasun guztiekin ezaten du Ronerra, baina gogoratu atzo ere esplikatu denuen, eta zer dan, ez? Guretzako itxien gaudenentzako izango litzake baino maria batian irakin gabe uretan egostia, ez? Plastikoa nolaxen film honetan bildu, eta gero hortzen sartu, eta irakin gabe, 70 gradutan, horrela, xoabe, lasai bertan utzi, eta ematen dion egosteko forma egosten da, eta nola finien bilduta daun, gero borobila gelditzen da. Hori da. Eta kasu honetan brotxetak eta egiteko, sistema asko zerosoa da, eta hori da, bai. Berak Roner da hitz hauek erabiltzen ditue, erraiztasun guztiekin, baina danok ez dako aukera, etxean tresna hori eukitzeko. Gero, piperra ere moztuko dugu laukitxoetan, haragiaren tartean jartzeko. Hori da. Horrekin edukiko dugu, bai, uste dut baietz, laurekin. Bai. Bueno, eta lehen da bizi, apoa sartuko dugu, brotxetan. Hori da, izan, gure ikusleei, eskolan zaudela zu, bigarrengo mailan, azkenengo maila da, eta eskolak ez duenak ezagutzen aukera badaka, berta joatea bada, hola, ezta? Bai. Hori, esplikatu nola da sistema. Hiru jatetxe mota daude, da badago menu jatetxe bat, 5 eurongatik 3 plater jaten dituzula, gero bufet jatetxe bat, non egunero plater ezberdinak daude eta zu nahi duzuna eskatzen duzu eta plater bakoitzaren presioa ordaintzen duzu. Eta gero ere kartako jatetxe bat dago, ere oso ondo egiten dela, jaten dela. Hori kartan, ez da? Bai, kartan. Eta zu momentu horretan kartan bakarrikan ibiltzen zea, nola da? Bai, gu bai. Kartan bakarrikan, bigarren urtean kartan ibiltzen gara eta bufetan ere. Bueno, brotxeta eginda daukagu. Bai, etxoina, lehortu eta jongera plantxan egingo dugu. Bai. Hor kanpoan dakoago terrazan plantxa, eta horrea jongo geha, hemen ipini, listo. Eraman berditugu osagaiak dia bai gatza eta olioa.
nik hartuko ditut horiek. Bai. Eta, vale. Vale. Gero ganbakin zaren behar dezu? Gamarekin ez ebez. Ez ebez. Da bakarrik, osea, zen Amerikarra Bai. egiteko, bai. Bale, ba, hartuko ditugu, jak ez zuritu dazkaun, pare bat hartu. Eta hor txengio plater baten iskinean behar bada jango. Bale, ba, guarnizio moduan. Hori da, Vale. guazen. Lasai, Bai. hemen txen giro hona dakagu, eta prest gure plantxa. Terrazan, ze ondo. Bueno, Entxen ondo, lehen da bizi olioa. bai, Olioa pizkat, bertan botako diot, Bueno, orgain igual- igual hortxe botako diot, bai. hobeto. bai. Gero naiz da hemen ipinela, Bateria Pixka bat, pixkatola oso ondo. hartu. Bai, Eta hemen tanta bat igual hola xen ondo? bai. Bale, ba, ipini. Bueno, jarriko dugu, hemen. Bale. Da, bueno, Eta gaur, ondo etorriko zaio. Bale. Hori da. Behin zuritu ondoren ez da? bai, aprobetxatu lana egingo ematen, dugu. lana ematen dute, Hori da, bai. aprobetxatuko dugu, bai. Da, bueno, hau 5 minutu alde batetik, beste 5 minutu bestetik, Bale, egin bitartean, eta orain kontatu zerbait nahi baren badezu, kurso bukaera, oantikan, hombre, urruti, 6-7 Bueno. hilabete falta dira. bai, bueno, baina, bueno, praktikan egongo gara 3 hilabetez, Hiru así que hilabete, azkar bai. egingo da. Eta, Segituan bueno, pasako da, ba, ezta? Eta gero, bai. bueno, datorren a ber, urtean, sortea daukagun, eta Bai. lana dekogun, hori da. da hori. Bai, ba, bereziki oraindik- nolabaitan nahi dezu jun horrela, o nola da? Ba, bueno, ni beziki, ba, igual hotel batean, ba, Lan osko egiteko gustatzen, gogoa, bai, bai. lan egiteko gogoa, bai, badaukat. Mhm. Baina, bueno, restaurante igual baita batean ere, edo bai. buffet batean, ez, berdin zat, Bai, berdin jat, azkenean, ikasi behar dut, oraindik, osea, hori da, bai. ikastea da Bai. behar dudana, vamos. Eta Euskal Herritik kanpo jungo zinake, adibidez? Bai, Euskal Herritik kanpo, bai, Kanpo bai, ez da? bai. Europa Argentina, maila, Uruguai Argentina. edo, Beira, bai. horko hotelen batea igual lanea, ez da? Mm. Beira, ze ondo? Ondo. Eta nola ez, Bilboko lehioa ikastolako titulu eskolako titulu eukiezkeo, ba mundu zabalean, listo, izen Ja. handiko eskola da, Hori egia da, bai. Bai, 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 Baina, bai. bueno, ea zer esaten duten, gero, Hori, kanpoan. hori da. Nik bate beste ezagutzen ditut hortik hor ikasitakoak eta Hmm. ona, jende ona. Nahi bari maizu igual horiek atein Bai, ditugu. igual aterako dugu, Oie, ja, bai, txikila bai. Hau pixka gehiago utziko dugu. Bai, horiek emintzen, Hau izan da pixkat gehiago estra. ez da? Bai, estra bat, bai. Baina, bueno, estra ona. Bai, Bueno, nik uste, hau ere, nara goela. bolta emango dugu. Hmm. Kolore polita, ez da? Bai, Gatza bota diozu, ez, utxe bukaeran. bai, Vale, bota. lanze, Bolta emango diot. bai, Bi aldetitatik. Hola. Vale, bota. bai, basta. Metxipini. Tuko dugu, Olio hartu zazu eta guazen barrura. bai, eta gatsa. Gatzare bai, kontuz, guazen barrura. Zeitxura hona dakan. Fenomeno hortentzago, Gaurko brotxeta hau. Hemen daukagu Amerikarra, eta ja, Bai, tirindu eta txinotikan pasata, ezta? bai, hori da. Vale. Da orain enplatatuko dugu, ja. Enplatatu egingo dugu. Bai. Nintzen bertan, Eh, ez dizuk entzen palillo hori. Bai, enplata etxerako orduan, Enplatatzeko- bai, Vale. zenduko dugu. Eta, hau jarriko dugu ondoan. Ez dizan, ui, Bai, laze hori gero garbituko dugu. pixka bat gehiago. Pixka gehiago. Igual pixkat inbertzen ontzi aurratu, baina bueno, hori. Mm. Kontuz. Hori da. Brotxeta hartuko dugu. Pizkanaka, platera. Bai. Nahi izan ezko igual honekin lagundu jozutik bultatzen. Hobeto eskua gara, bai. Bale, ba. Hau, pizkanaka. Guztia ateratzen bestela. Gero platerean ez da ondo geratzen. Bai, batzutan aukeran ateratzen da brotxetakin, bestetan nola kenduta. Bai, Baina, bueno, gutxienez, Hmm. lan egiteko orduan asko laguntzen du. bai, lanerako orduan bai.
Diren horrela. Azkenengo zatia. Hauek ere bai, kendu. Jarriko dizkozu salteatu ditugun Bai, gamak bai, batean. Bai, oso ondo. Hori da. Lehen da biziko asmoa etzan ipintzea, baina zuritu ditugu, eta ingoixuak zauden, ez? Bai, hobeto jarri. Hobeto jartzea. Da, bueno, hor utziko ditugu. Bai. Da, Orain txipiroi saltza. apaintzeko, Txipiroi saltza. Hartuko dugu. argazki boli Ateratzen bat, du. bai. Vale. Da, bueno. Epa. Listo. Da, listo. Hola, eta egon izan ezko gure kainetik amota izu olio pixkat hola. Bai, Gero kameran aurrean brillo pixkat hartzen dut, eta ondo. Hola. Bai, eixua. Hola. Bai, Bai. ondo. Hola, xe. Prest, aurkezteko? Bai, hor dugu, bai. Bale, hemen dakagu gaur, Julenen lehendabiziko platera. Segituan dastatuko dugu, baina gure xefaren azken ikutuak esan, eta segituan, erala gatoz. Tipula Juliana eran olioarekin zuestitu. Ganbei azalak kendu eta azalak koinakarekin flanbeatu. Tomatea gehitu. Arraizalda gehitu. Guzti honekin amerikar saltza egin. Brotxeta egin, itxazapoa, bieira, barrengorria edo txampiñoiarekin eta piper berdearekin. Brotxeta plantxan egin, buelta eta buelta. Apaintzeko orduan, bekaldean, amerikar saltza ipini, brotxeta gainean eta txipiroiaren saltzarekin apaindu. Dastatu baino lehen, aitatu beste ogi batzuk ekarri dituztela eskolatikan, eta hauek dira Galiziatik datoztenak, eta bueno, masa berdina da, izen desberdinakin. Hau da, rosca, barra eta moña, gallega guztiak. Eta bat erabiliko den momentu honetan dastatzeko orduan, ondo? Bai. Vale. Eskolan 30 mota egiten dituzte bereiek, ogia, eta hau da, mota bat. 30 horietatikan bat. Txazapo. Piperare bai. Eta ea nolako saltza egin duzun, Testura altetikan ondo. Saltza, usua. Amerikar saltza esateko igual koloria igual pixa tristia eta hola, baina bueno, batzutan hori berrintzen danean koloria galtzen du bineko denborakin, bere hona edortzen da. Baina zaporez oso goxua. Eta hogeia. Hogeia bai, mamila eta oso goxua. Lehen da biziko platera bukatu deu, eta bagatoz bigarrengo platerakin. Zuek gure zaila.